Aste santua iritsi da, Euskal Herria ezagutzeko garaia proposa. Hemen dituzu lurraldean bisitatzeko txoko eder bana. Gipuzkoan, Ezkion, Igartu Beiti baserria ezagutu dezakezu. Probintzia honetan zutik dagoen baserri zaharrena da, eta bista ederrak daude bertatik. Bizkaian Urdaibaira joan zaitezke, paseatzera, eta errutinaren estresetik ihesi zure buruarekin konektatzera. Araban Berganzora joan zaitezke uraren ibilbidea egitera. Ur-jauzi ederrak ikusiko dituzu bidean. Nafarroan Bardeak bisita ditzakezu, hegoaldean kokaturik dagoen basamortua. Oso leku berezia da hau ere. Lapurtin Sarako lezeetara joan zaitezke. Merezi du, giro misteriotsua dute. Baliteke gure arbasoen arimak bertan egotea. Nafarroa berean Bidaxune herrira jo dezakezu, eta bertako gaztelua bisitatu, izugarria da eta. Zuberoan Oltzarte bisita dezakezu, eta bertako zubi eskegitik igaro. Pelikula batekoa dirudi, fikziozkoa alegia. Eta hauxe da lagunok, zuek zer plan duzue egun hauetarako? Konta iguzue iruzkinetan.